Jurgi Oteiza ez baita gizon bat, Jurgi Oteiza gizonago bat baita. Azken bolada honetan, pentsamentura ekarri naute, ura profeta bat dela. Antigoalean profetak harrika hiltzen zituzten, gaur egunean arbudioz, desamodioz eta desprezioz. Nik ez dakit nola Jurgi Oteizak aguantatu duen orain artean, hainbeste desprezio. Bilboko zorriak Euskal Herri guztira sakabanatu dira. Horrelako izurterik ez da ikusi Europan edade ilunetik. Bakarrik aurkituko da konparezoia emperadoren aldiko zinan, edo behi sakratuen India pobretigo horretan. Zorriak abaro bila doaz, ez bakarrik soldadoen eta garbitzaleen semen buruetara. Orain, akademiatan eta apezpikutegietan aurkitu dute babesa. Persona normalak balira bezala jubilatu egiten dira. Diote, horren eskuak edo harina berdin baitie gorriz tintaturik daude. Eta honela deskomekatzen dituzte Parnasorik poetak, eskultoreak edo pintoreak. Elizatik etxeko jaun prestuak. Fabrikatik langile trebeenak, edo deskomekatzen espadituzte asperarazitzen diete, eta azkenean dimisioa presentarazitzen diete motiborik apurrenarekin.